Oraingo honetan, ezezko perpausak ikusiko ditugu. Lehenengo eta behin, ikusiko ditugu zeintzuk diren baiezko perpausak, zuek ezagutzen dituzuenak. Adibidez, Jon gelan dago lagunekin. Hemen dago aditza, bai? Kasu honetan aditz trinkoa, bakarrik joan alda, bai? Ez du aditz laguntzailerik behar. Bigarren esaldian, Jonek palomitak jaten ditu igandetan. Hemen dago aditza, bai? Hemen dago aditz nagusia, jan aditza, eta ditu aditz laguntzailea. Ondo. Orain ikusiko ditugu ezezko perpausak nola sortzen diren. Lehen geneukan esaldi hau, ezta? Jon gelan dago lagunekin. Ezezkoan jartzeko, Jon, subjektua, Jon, nor, ez dago. Beraz, ez partikula ondoan agertu behar da edo idatzi behar dugu aditza. Zergaitik, kasu honetan ez dago aditz laguntzailerik. Ikusten duzue, hau da aditz trinkoa, hau da aditza, egon aditza, bale? Beraz, ez gehi aditza eta gelan lagunekin amaitzeko. Ikusten duzuen bezala, lagunekin ez dugu mugitu, bakarrik mugitu dugu aditza, ez partikularen ondoan. Bigarren esaldian, Jonek palomitak jaten ditu igandetan. Lehen ikusi dugu, jaten ditu dela aditza, baina dago sortuta jaten eta ditu aditz laguntzailearekin, ez da? Kasu honetan, ezezkoan jartzeko egin behar duguna da, berdin, Jonek ez ditu, hemen agertzen dena da, gogoratzen duzue, ez ondoan aditz laguntzailea. Aditz laguntzailea hemen zegoen aditz nagusiaren ondoan, baina ez ikustean tita. Alde egiten du eta badoa bere ondoan. Eta gero, gogoratzen duzue, aditz nagusiaren aurrean dagoen hitza, kasu honetan palomitak, elkarrekin doala, ez da? Ez dugu banatzen. Beraz, palomitak jaten, Jonek ez ditu palomitak jaten eta igandetan geratzen da zegoen moduan. Posible da, hala ere, jartzea igandetan hemen, ez da? Adibidez, igandetan Jonek ez ditu palomitak jaten, bale? Hori ere ondo dago. Importanteena da, ez partikula ondoan edo ostean agertu behar dela aditz laguntzailea, kasu honetan edo kasu honetan aditz trinkoa, bale? Eta gero, aditz nagusia, kasu honetan orainaldian dago bere aspektua, kasu honetan jaten geratzen da palomitekin, bale? Hemen bezala, palomitak jaten, palomitak jaten. Zer jaten ditu Jonek? Palomitak, bale? Hori elkarturik. Ondo. Eta honekin amaitu dugu. Ondo pasa, pasa.